karrua eta loria eta zalila hartu eta matauzea, feria de Utrera o Sevilla, guazela. Mi jaja, da lopa y corta el viento cuando pasa por el puerto caminito de Jerez. ¡Ole! ¿Ah? Isabel Pantoja eta Julio Muñoz Olaxe, ¿jute zian? ¡Feria! Kontu, deskansatzen utzi, eh? Anda, jola xea dizkide, eharki, pa. Marraita. Marraita, azai. Ara lehen guxo gordi, eh? Kontu, kontu, bai, ate hitz zulotik. Ha, Marraita, ho! Haio, Silver! Ho, ho! Ale! Ho, ho! Ho! Zuzia! Bara, inmotz, udale txea, aliatu geha, dizkide. Venga! Wow. Maize, egosten? Maize. Artua? Bai, artua. Zertako dau, jateko? Bai, bai, ardindako, ardindako. Ardintzako? Bai. Baina, ardi gustatzen zaie? Bai, bai, bai. Artua bai. Egosia? Bai, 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 jaten dute. Ezin nire gehiago erosia janta. Ez nire gehiago tente? Bai, bai, bai. Ojo. Ezin nire gehiago. Hau jan ezkero, ez nire gehiago? Bai, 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 ezin nire gehiago nien dute, bai. Ardi etoideak. Estomoa haule dute, eta jaten badute eosie behin ezte enpatsatzen. Baita jendeare, eosie jaten badutu beti, zartuko za, bai. Personak ere. Bai, bai. Animali ere, eosie gaio? Bai, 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 bai. Horrekin ardi zarra behin ebin mejoratu egiten du. Ardi zarra mejoratu? Bai, bai, nire ardi txar batzu izan dut jote, eta azken alde horta, bueno, ez arte triste. Zer pasten dut ez da, klaro. Ardia triste ikusten zen duzen? Ardia triste badau. Hau janda? Bai, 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 bai. Eusi janta pastuko zaio. Gatza, ea nahikoa duen. Bai, zaino gatza. Justo, eh? Beste pixka ez? Ez, ez, ez. Hoi motorre lehun eute, hoi ege, hoi. Oye, garbito uno, ¿me han visto? ¿Me han visto Jordi? Vai, vai. Tosh, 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 eh. Ay, alu, eh. Tosh, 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 tosh. Ya está. Tosh, cerrí. Zine, garri? Gabai, dio. Apeza egazu guzti prestatu eta. Elizarare, errezatzea bakarrik ez lan aintetak dut. Ez, ez, baitare. Jo, eman Isabel, gio hemen etxien da, magina lan indako izango ze, ez da? Asko. No nahi. No nahi. Onako horren nikin nuen. A ber, nola? Hemen zen zulu bat handie. Hemen zulu bat handia? Hemen zen zulu bat. Bai. Ta kotxakin pasten zinen eta kanda aldi. Kanka. Kanta. Obrain ginen orduan txaberri zezeko eta sorratu zen zaku bet zemento grabaten taguzien. Adios! Eta esan inoke guztien ezten ratu txomatez, patu behu nikoi. Artu eta zulo eta patu? Orduan beten nuen eta ure naziz aizuz betekin. Jo! Patu nuen eta hau forte dagoan niken. Ze, ze fenomena, Marisabel. Artu zuloa erren bilatuta, zapla, porlana ura zartuta, zuloa eta patu. Zuloa eta patu. Zuloa eta patu. Hoi guen dala zemat urte? Pues, oite lau izan txok. Oite lau? Orduan, udaletxeko lanare zugin, lehen ezu ez da? Bai, bai, udaletxeko bere, nun, zortzi urtez. Nola, zortzi urtez? Hombre, alkate izan zuz lanin beharko, zu? Adios, zu alkate izan lako altzea. Zortzi urtez eman unik. Adios. Imozko alkatezkoa. Ah, Imozko alkatezkoa. Imozko, bai, etxalekua bakarrik ez, Imozkoa. Ah, etxalekua eta Imozko, zera, herri guzitako alkatea zu? Hori, hori. No, nire mena, pertsona importanteak, no, Isabel? Bai, zera, horrek ez du importantzi patez. Jo, eta, zeinek eskatu zizun alkate izateko, zu animatu zinen? Sekretarioak. Sekretarioak? Ni animatu ez, behin pastu zeliken, ematen zen pena, zatiken, izbarazko botazioa izan duen. Aiba, hor du, jende asko botatu zizun. Asko. Jode, fenomena ametxe daukau, Marisabel. Bai, fenomenik ez daun. Zeo zergatik botatuko zizuen, ez da? Pues ez dakit, da jakin dute. Zeo zizuen, ez du? Claro. Udaletxe ez aparte de, Elizan lan asan diazu, ez da, Eliza aliatu beha. Elizan bai. Ima Isabel, hor monagillo berria da, kasu mentxen duan? Hori, monagillo berria da. Ikusten ditut, oik dira eskilenak. Oieta eskilenak. Bueno, zuk, alasa jontzatzen, nik joko nahizta. Jozu. Bai, hau xe alda, hau. Ez ez, hori ez, hori ez kilikiezen, eta hau txitau. Hau txit No, lokarri ja berreia dota, hemen dik. A berre. Hala. Entzuten da. Soinu polita daka, eh? Bai.
aski da gaina guen herri usietako zaiz. Esan parte zarriko festa diala. Bueno, Mari... Julia, hemen ikuste ditut, arrautza asko daudela. Bai. Bat jan, jatei bat? Bai, bai, jan, jan. Bat, txiki bat. Bai, hartu, egon. Eskerrik asko. Zaten gati, bueno. Oan tragotxo bat? Tragotxo bat? Bai. Ura edo? Ardoa! Ura! Julia, zuk ardorik eratzen duzu? Bai, bai, eratzen dut, bai. Piskat? Eratzen dut piskat. Bueno, ba, Juliak emandako arrautza, eh? Bueno. Hoi egin. Oso hona dago, Julia? Bai, bai. Bueno. Artzu zo beste bat. Nikoa. Agur, Julia! Agur! Agutxeko jo begoñe lehenengo etxera? Lehenengo, bai. Nio, horreikoa, jale, zehundi. Ala, no! Toma ya, toma ya, bai! Responsabilia dira, eh? Bai. Ondo, eh? Etxe? Nio? Bos, bakarri! Ui! Ondo, ondo, ondo! A ver, ¿eh? ¡Ech! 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 ¡Anca, hondo! ¡Anca, hondo! ¡Anca, hondo! Bueno, amabos corta todo. Amairu. ¡Eh! Bueno. ¡Bueno! ¡El tonto, el tonto! Venga, Merche, gomendio bete mango iazu, a ver, obetzen deten marka? Bai, sea marka, obetu, sea, lehen tripleak eta joditu zuta. Bueno, bueno, vale, vale. Begira, begira. Bai. Bona enda mazaita beste bat zuen gehiago dauka. Vale. Tramposo. Hau ze zure tailerra. Hoi da. Zapa ditzen diat hemen, eh? Etxen da guzti, baina, bueno. Zapa? Bai. Zapa ditu guzti nire? Zapa, zapatari, bai. Vale, vale, zapa. Zapa, orduan, hau ze zure tailerra. Bai. Hau gila dara, gaur haitxun ez pixkat josten, leheno. Erasun indako zapata. Hoi da. Egunero lau bost pare, zei, txegun, eh? Egun lau bost pare. Bai, kompra hor. Bai, kompra hor nahi genuen. Kompra hor nahi. Bai. Oindela zenbat urte eroz dago? Ba, honek izango jonekin lehen onkontu gaten itxun, 25 urte. Zuekin? Bai, eta bermutxo bat hartzea guztatzen. Nii, zeitu nahi gino, zeitu nahi gabe, ordu ikaldea, ontsia. Eta gero batzaldien? Atxaldene guztatzen zei zerbezatxo bat hartzea. Beste ordu konkretu baten? Bai, 7-8 galdea, zerbezatxo bat patatakin. Hori da zeure... Zapa, zeure eguneroko rutinatxo. Bai, egunero, bai. Bagain bermut hartzeko gara inzatzen. Bueno, segui bien, Juanes, orduan. Venga, guazen ba. Dios. Bueno, ya bai joa, eh. Hau da bermuta. Hau da bermuta? Bai. Hemen... Nola ingo da. Nei paso txikia. Bermut pixkat. 8 litro. Osa, hau da... Zapan bermuta. Hoi da. Garrafan. Hau zelik edela, zeure guardiko gasolina. Bai. Zaten zapa, hau zeure rutinatxua. Lanea, lanetik honea, eta gero horrea. Gero baso buelta batin. Iru dute masi urte daukat. Ez du ematen, ne? Orduan, ez dakit, azte eguriko duten, azbatu daukaten gauzu guztia egiten. Bai. Orduan, bi gauz egin alba dira, batera. Bai. Pues irabazen da denbora hor. Horain, gimnasia egiten dut, hori banko mobil, eta orduan, pues aprobetazen dut, eguna daukau, eta ordu. Bai. Orduan, jendezu, banko mobilen irakurri. Bai. Ezta? Eta baina zibizela izanean, pues idatzi. Idatzi? Bai. Jo, denbo edarki aprobetxan dezu, ezta, Joakin? Bai. Bai, ala ere, eguna oso mozoa egiten zaire. Bai, Eguna, 24 ordu beharan, 30 minutu batzun, ez nintzak aspertuko. Pues... Orduan, bai. Hau egiten nagoenean, pues egoten dut irakurtzen. Ah, ba, hotxe, hartzen dezu revista? Revista dut liburua. Dut liburua. Egiten du zikloa, guztetan dut ordularia, ordu terrikoa. Ordu terrikoa. Orduan, ordu bat, hau egiten, eta irakurtzen. Eta gero, ordu terri, ja, bai. Rema, eta orduan, rema, pues, telebista gazten dut. Ah, bale, bale. Eta etxean mareatzen, Joakin, zeakin, irakurtzen eta mobitzen? Ezen, oinez gaten izan irakurtzen. Ah, bale, ja. Oinez gaten izan irakurtzen, besoak. Bale. Idazten. Hola, xe, esan diazu, ezta, Joakin? Hartuta, jep. Bebe, pixkan, revistare mutxu egin da, eh? Bastante ondo. Hau, ez un fenomeno bat, Joakin. Probatu gara egin. Bai, gio honekin, ah, okar, gau ikakurtzen ez. Abre, jo, oh, dios.
Osea, indarra indarra da joaken. Bai. Kalabaz eiskola egimuztu? Adios. Iron. Zuzu. Bakarrik. A ver, kalkulatu zuma pixatzen dut. Zumak dut. Ez dakit, nik horrein zioten dut. Berre kilo? Bat hogeita magostekoa moztu ginen. Nik aizkola karriko duzu mozteko, vale? Hemen itxe guztetxut. Bai, bai. Tresnak hartxut, aizkora eta aizkoltoa. Aizkoltoa. Aizkoltoa? Zergatik, zer da hori? Txiki edurako, aizkora txiki edo. Aizkoltoa eta aizkoltoa. Hemen bai, txalokun aizkoltoa ditzen zen. Baitu? Hala, amartzaio, aldiro toki berian. Ah, ja. Apa, jarri. Iepa! Pitxo. Pitxo. Baina gato. Baina nola era mamar dugu, zelak ez buska asko daude. Baina. Bueno. Ánimo. Zer da Bermuskitz? Ba, bera, Bermuskitza da hemen, hemengo elkartea irekik genuenetik aurrek urtean. Bai. Festetan egin genuen ideia ona, ba, Bermu ba, prestatzea herrikontza, eta sartu honen programazio festan, eta... Eta zer da, dono daituko guz, eta Bermuskitz egin genuen joku palabra bat, eta... Eta orduan da hortxe, eta batzen gara permutartera, orain igandero, bertatik aurrera. Pintxo batzuk egiten, eta atortzen da herriko jendea. Hemen kozinan ibiltziak forman jartzen zaitu. Bueno, listo. Bueno, eharki egitzen. Bueno, venga, zein behar da? Hemen dugu, imozko hauz gazta, ez dakin ongo piperrekin. Piperrekin, bale. Bai, hartu behar duzu piperra, sartu gazta hola, bale. Eta gero, zantagire. Piskana, piskana. Baina. Bai, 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 kristen guztia daka. Hori gabetzen bitartea, ja, hasi bar gara bestea prestatzen. Bueno, bestea gauza bat, bai, txun, eskugarbituko txut, pixka bat, arginan ok esan zuen, eskugarbitu behar diola plateletik, platelea pasatzean da, bueno. Goen txegin nahi zuekia? Tira batzuk. Tira, kutsiluekin. Kutsiluekin, eta eren bardia txistorrak, zaku bat duen zaku bezala. Pixka bat, bale, bane kontu, bale. Hola, xe. Hala bia, tamaina zen, pixka bat. Habilidadea baduzu, eh? Hombre, hombre, untikoa. Bai, bai. Hoi, labera sartu eta... Hau, labera sartu behar du gordo. Bueno, ba. Baina, bermutan modan jarri da, ez da? Hemenxe inguru guztietan. Guri moda egatzen zaigu beti urte batzu berandu. Bueno. Horren gaude, pues ez dakit, kotxe fantastiko gena. Esageratu da. Bai, esageratu dut, esageratu dut. Baina, baditugu bermut edale bikainak eta Martini botillak egia esan gutxi irauten dut. Abai, Ongetorri, bizitari. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gora bermuskitz. Eta, bueno, gora Euskal Herri guztia. Oixe.